Falangearen etorrera bati jarriak. Hispanitate egunez hau da, urriaren 12an, Gasteizen pasa zenaren berri izango duzu agian. Bada ezpada bertso sorta hau jartzera noa abian. Despistatua dezente dabil eta azken aspaldian. Euskal Herriko lurrera heldu zen falange espainola, erakustera eurena zela gure kaleen kontrola. Zuten asmoa gauzatzeraino elezitezen inola, gazteek ondo erantzun zuten, azalduko dizut nola. Izan ezarren 75. urtea, jendaila bat da gura duena karal solka jardutea. Norbaite kopa baldin badie beti ere kolurpea. Pentsa ezina da horri berba soilean erantzutea. Esku bat zabaltzeru altura ta bestea paparrera, piper potoa lepora lotu arranoa bizkarrera. Ez zuten baina beroa izan Irizarreko harrera, diputazio plazara helduta ezin egin aurrera. Poliziaren jarrera askok aurrez imaginatua, zein bandotan zen argi ta garbi geratu zen filmatua. Kasko gorridun fasista talde ongi uniformatua, bake bidean den Zupiria jaunak patrozinatua. Gaur egunean guk beste kode etiko bat darabilgu, ala gazteak ta falangistak zaku berberean bildu. Deklaratzera atera ziren PNV eta Bildu, astakeriok kontatu baino, hobeto zuten isildu. Bigarren hauek egin zutenez adierazpen arina, martxan ipini zuten kableak iribiltzeko makina. Falangismoak ezin duela zilegi izan jakina, pasa ostean tontoak daki jakintsuenak adina. Antifasistei deitu ostean euskaldun fasista sekta, PNV-ko jendea nola etzen geratu azeta. Eredutzat nor duten esaten hasten dira errazeta. Itzok sinetxi ezin da dago, hilobian lau aseta. Bere burua ez duelako ikusten pobretik salbu, diskurtso retro ta misoginoz mingaina daukanak malgu. Nahi dituenak mugak ezarri eta pobreak zapaldu,
kalera lasai ateratzeko eskubiderik baldu. Bera eta bera egin ala ongizate estatuak, iraultza eta reakzioa ez daude isolatuak. Gora ez dezan egin fasismo zantarraren olatuak, ez nostalgiko ez da ere gaur egunera moldatuak. Gora ez dezan egin fasismo zantarraren olatuak, kaleak hartu beharko ditu gazteri antolatuak.